Aurten atea dugu disko berri bat, azkeneko diskoa, hau dena, izena duena Ipuinak, eta gabiltza alde batetik aurkezten, eta beste aldetik honek barrutik baduke QR bat, entzuteko honen B aldea izango dena, eta gabiltza zuzenan konposatzen hemen Peiotxukin. Orduan, esperimentu bat iken, aurkeztera, disko aurkeztea datoz, baina esperimentatzea baitare, konposatzea. Alde batetik Euskal Herri osoko kultura batzen duena, eta batez ere euskera sustatzen duen azoka bat izan, garrantzitsu ditzen zaigu, euskal kulturantzako, gero aparte pertsonalkire bai, eta eszenari begira edo, nik uste ongi dagoela azokak sortzen duen sare moduko bat, eszenako jendean artean, ze gero hemen azokan gaude bakoitza gure puesta, baina gero ateatzen ga, eta ibiltzen ga pote bandenan artean, eta elkarra ezagutu, eta sortzen dugun sare hori iruditzen zait oso aberasgarria. Durangoko azokan ikuste dira berandu da, ze atzo jo zuten, baina gomendatuko dut berdin, eta daie Mugan taldekoak eman zuten kontzertua atzo, aurkezpena hotxenean, baina gomendioa hortxe dau, Mugan taldea.